guztioi, ba, Espainiako konstituzioaren bidez, Euskal Herriaren etorkizuna baldintzatu nahi izan zuten erabat. Eta zer esan Nafarroaren egoeraz, Nafarroaren kasuaz, harrigarria benetan. Nafarroako bidertzetan milaka lagun erail, milaka lagun erail eta milaka emakume bortxatu eta jazarri zituen fasistek. Nafarron zegoen askatasun nahia erabat ito nahi izan zuten. Transizioa deitutako garaian ere, askatasuna izea, behin eta berriz, eten nahi izan zuten. Hor daude, irurogeita mezortziko San Fermina, hor dago ere Montejurra, herritarrok askatasun eskatzen genuen bakoitzean, errepresioa izan zen erantzun bakarra. Errepresioa bakarrik. Eta konstituzioak bide beretik jarraitu zuen konstituzioak. Herrien askatasun oihua lurperatzeko helburu sortu baitzen. Alaxe izan zen, baina berrogei urte luze hauetan ez dute lortu. Ez dute lortu eta ez dute lortuko. Argi eta garbi. Askatasunaren lekukoa belaunaldi aurrera eraman jarraitu dugulako eta jarraituko dugulako. Eta garbi, herri honek libre bizi nahi du. Nafarroan aurre egiten diegulako injustizia guztiei. Altsasuko gazteei egindakoari, baita epaiketetan emakumeon auka egindakoei ere. Izan nahi dugu noski. Gure etorkizunaren jabe, gainontzeko Euskal Herriko herritarrekin batera eraiki nahi dugulako gure etorkizuna. Horrexegatik, guztiagatik, ozenki esango dugu, gor!